Real learning. Ikastea ez da inoiz hain erraza izan. Jakintza guztiak klik bakarrean. Kaixo lagun, gaurko bideoan kenketak zer diren eta hauen emaitza kalkulatzen ikasiko duzu. Hasi baino lehen garrantzitsua da kenketa gehiketaren kontrako eragiketa dela jakitea. Oraindik gehiketa zer den ez badakizu, aurretik egindako bideoa ikustea gomendatzen dizut. Eskuinan utziko dizut estekaturik. Orain bai, uler dezagun zer den kenketa bat. Kantitate bat aurretik genuen beste kantitate bati kentzen diogunean, kenketa dela esaten dugu. Gure egunerokotasunean, askotan erabiltzen ditugu kenketak, konturatzen ez garen arren. Adibidez, 4 pizza zati ditugunean, 1, 2, 3 eta 4, eta zati bat jaten dugunean, marratu dezagun jan dugula gogoratzeko. Kenketa erabili dugu konturatu gabe. Orain, zati bat jan dugula ez daude 4, ez da? Zenbatu ditzagun, 1, 2, 3. Ikusten, orain 3 zati daude. Oraindik zalantzak badituzu, egin dezagun adibide berdina atzamarrekin. Lehenik eta behin 4 atzamar jarriko ditugu esku batean. Ditugun pizza zatiak 4 zirelako. Zenbat jan ditugu, zati bat ez da? Orduan, atzamar bat kenduko diogu. Nik ezin dudanez marratu egingo dut. Orain, zenbatu ditzagun zenbat dauden. 1, 2, 3. Ikusten? 4 bat kentzen badiogu, emaitza 3 da. Orain arte ikusiko ditugun kenketak egitura hau izango dute beti. Zenbaki bat, hasieran dugun kantitatea adierazten duena, ken zeinua, beste zenbaki bat, kentzen dugun kantitatea adierazten duena, berdin zeinua, eta azkenik beste zenbaki bat, kenketaren emaitza totala izango dena. Orain zure txanda da. Kenketa batzuk utzi dizkizut hementxe. Geldi ezazu bideoa egin paper batean eta ondoren eman playari emaitzak konprobatzeko. Nik lehenengoa egingo dizuet. Karameloak erabiliko ditut horretarako. Hasi gaitezen. 6 ken 3. 6 gozoko ditugu, beraz 6 marraztuko ditut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, eta orain 3 kentzeko eskatzen didate. Beraz, 3 gozoki marratuko ditut. Jan ditugula gogoratzeko, bale? 1, 2 eta 3. Zenbat karamelo daude orain? 3 jan eta gero. Zenbatu ditzagun? 1, 2 eta 3. Beraz, 6 ken 3 da. Erabili ditzagun atzamarrak hurrengo biak egiteko. 8 ken 2. Hasiera batean dugun kantitatea 8 da, beraz eskuetan 8 atzamar jarriko ditut. Orain 2 kentzen ditut. Nik ezin dudanez marratu egingo ditut. 1 eta 2. Zenbat atzamar daude orain 2 kendu ditugula? Zenbatu ditzagun? 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Oso ondo. Beraz 8 ken 2, 6 da. 9 ken 4. Hasiera batean dugun kantitatea 9 da. Beraz eskuetan 9 atzamar jartzen ditut. Orain, 4 kentzeko eskatzen didate. Nik ezin dudanez marratu egingo ditut. 1, 2, 3, 4. Zenbat atzamar daude orain 4 kendu ditugula? Zenbatu ditzagun atzamarrak. 1, 2, 3, 4 eta 5. Oso ondo, beraz, 9 ken 4, 5 da. Gai honen inguruan zenituen zalantzak argitu izana espero dut. Parteka ezazu zure inguruko lagun, ikaskide edo gurasoekin, eta horrela haiek ere laguntza jaso dezakete. Bideoa baliagarria izan bazaizu, ezahaztu zure botoa emateaz. Hurrengo orduetan argitaratuko ditudan bideoen berri izateko harpidetu egin zaitezke. Gogoratu, jakintza guztia klik bakarrean.